eta ibai ingurua zuen Laiak bizileku. Amaren besoa babesleku. Aitaren kantu eta istorioa entzuleku. Eta amonaren eskuak helduleku. Txoko txiki hartan eguna bilakatzen zen gau. Eta gaua egun. Eguzkiak ilargiari esaten zion agur. Eta ilargiak eguzkia zuen lagun. Laiak bere begi handiekin, egunaren eta gauaren arteko utxunean, bizitza gordeta zuen sekretua nahi zuen ezagutu. Orduan, poliki, Laiaren barruan zerbait esnatu, eta atzamarrak, eskuak eta ondoren besoak luzatu, gorputz osoa mugitu zuen. Etxeko atea zabalik zegoen. Haizearen xuxurlak eta zuhaitzen marmarrak esanai berria hartzen hasi ziren. Eta bat-batean, zerbaitek besoak askatasun handiagoz mugitzera bultzatu zuen. Laiak begiak itxi eta arnasa sakon hartu zuen. Soinua Laiaren gorputzaren barruan zebilen, gora eta bera, eta familiako goxotasuna sentitzen hasi zuen.
Laia ezten ikusi zuen, eta isili soinuaren atzetik zebilen, aurrera eta atzera. Otzikara goxo batek laztandu zuen Laia. Orduan, harrituta, bizitzako soinua entzuten geratu zen. Argia, eta gero ikuna. Paisain nahasia mugituta, biluratuta zebilen Laia. Airean filin-faran zebilen mugimendua, bihotzeko taupadak, baretu zizkion Laiari. Listi-plasta, zerbait distiratxoa topatu zuen aurrean. Orduan, mugimendu isil eta Laiak besarkatu zuen Laia.
zion bularra, eta pixkanaka hazten ari zen laia. Indar handiz, zerbait berriaren hasiera iristear zegoen. Laiaren inguruak orain bazuen soinu eta kolorea, eta betetzen hasia zen bere bizitzaren utxura. Eta zuek, ze koloretan margotu nahi duzu zuen gutxunea?